2021 bateko urriaren 12a, Hispanitatearen egun nazionala. Osasun larrialdiaren aurpegipean krisi ekonomiko batera heldu gara. Kapitalismo heteropatriarkalak aurrera egin duen moduan ala egin du autoritarismoak, fatismoak eta Espainiar estatuaren asimilazio prozesuek ere. Pandemiaren kudeaketak errezeta garbia jarraitu du. Espainiar zentralismoa eta autonomismoaren segidismoa. 529 urte dira Espainiako imperioak Hego Ameriketako etnizidioa abiatu zuela. Ukazioak eta inposizioa harrotasunez bizi duen estatua da Espainia. Hego Amerikan indigenak erein zituen, supremazismoa arrazistan du oinarri. Egun mugak itxi eta haien herrialdeetatik ies egitera behartu dituen estatu ustelak. Demokraziaz mozorraturiko eta matxismoa eta ultraeskuinaren goratzea ahalbidatzen duen erregimenean, oraindik ere debekatua baitugu Euskal Herriak eta estatuko gainantzeko nazioek gure etorkizuna izatea eta izaera erabakitzea. Gazte independentistok ez dugu ezer ospatzeko. Kontrara, 1978ko erregimenari arrakalak biderkatzeko eguna da gaurkoa. Gure herriaren biziraupenaren izenean ezinbestekoa zaigu 1978ko erregimenaren ametsik gaiztoera izaten jarraitzea. Gure herria militarki okupatzen jarraitzen dute. Frankismoaren erreformarako baliatu zen oligarkia enpresario bera baita gaur egun langileon bizitzekin jolasten dabilena. Estatu espainolaren oinarri guztia hauen aurrean guk argi dugu. Independentistak artikulatu eta herri askea eraikitzen hasteko unea da. Jarrai dezagun bizitzak erdigunean jartzen dituen independentismoa eraikitzen. Egunez egun langile sektoreon beharretara dagoen herria eraikitzen. Gazte borrokaz eta antolakuntzaz duintasunak independentziaren forma hartuko baitu. Gazteok independentzia. Gora Euskal Herria azke sozialista eta feminista. Gora Euskal Herria.